Aurrekoan hemen komentatu ginen tortitak, ez hor, pixkat, atzea galditzen tortita lehorroikin zer da honitia, hortxe aukezu zigor. Bai, nun gore duzu? Hortxe, bitu, kusi, berdin, baino kasu hontan txigortu gabe, bere horretan, eta hor, edo zein, oiasko paparredo pasa, eta txapo. Horrek, umea jate ikusten nuen hartozkoak, arrozan askoekin behar inalda, eta nik izan, gure etxean, behin baino behietan inditu gusanitokin. Bai, baino gusaniton kasun irakurri barko da. Gusaniton kasun, gusanitok eta oitako golan hartuanak, ekologikoak eta naturalak eroste ditugu, anfiru edendan, eta hoiek hartu, birrindu, eta gaina, beste industriala badiek gatzik ez bota paparrai, ez bota gatzik, zeian niku gatzi izango dubrek. Baina beste hauetan, eta biztara politia dieta, oso goxua. Eta ero gaina 2.0 nahi bat zuen, horri birrindu eta gazta birrindua gehitu, naztu eta horti pasa txerritxuletak, eta holan jada, holan gaina gazta ikututxo batekin, da oso goxua edatzen dira.